atxilotuak izan ginen, herri honetan, ezker abertzaleak estrategia ez aldatzeko. Aingordin. Gu atxilotuak izan ginen, eszenatoki berri bat ez sortzeko Euskal Herrian. Eta gu atxilotuak izan ginen, borroka armatua, etaren borroka armatua, ekuazio politikotik ez ateratzeko. Hori zen helburua. Eta hori oso garbi daukagu, 15 urte beranduago oso argi geneukan bezala momentu aretan. Hau oso gordina izan daiteke, baina hau egia da. Lofer historio batean aurrean gaude eta porrot baten aurrean ere bagaude. Lehen helburua izango da behiro main gaineratzea zerk ekarri zuen Church, Michel eta Michel olako iniziatiba bat hartzera, ze kontekstutan ginen, ze lan egina zen eskolegian bake prozesu hori martxan jartzeko eta nola erantzun zioten estatuek ez, eta nik errango nuke bigarrena defendatzera legalitatea eta zilegitasuna bi gauza direla eta jakin behar dela legalitatetik ez pasatzen gauzak mugiarazteko eta frogatzen gorte hori auzi hori ez dela zilegia eta zilegia izan dena da hemen eskolegian bultzatu dugun dinamika hori hortik geroztik eraiki diren etapa guztiak eta gelditzen dena ez eta orduan errugabetzea eskatu, errugabetzea noski txotx eta beharentzat, errugabetzea ere, keinu politiko bezala, errepikatzen dut, zilegia zelakotz, eta nunbait denek itxoiten ginoen iniziatiba zelakotz. Arartekoak, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako herriaren defendatzaileak bideozaintza kameren erabilerarako araudi eta protokoloak berrikusteko beharra azpimarratu du Segurtasun Saila eta 14 udalekin egindako azkeneko azterlanean. Izan ere, gero eta gehiago ikusten ditugun gailuak dira hauek. Gasteizen adibidez, udaltzaingoaren 600 kamera inguru daude, Donostian 350 eta Bilbon 275. Irudi eta soinuak hartzeko gailu hauek herritarren oinarrizko eskubideengan izan alduten eragina aztertu du Arartekoak. Sistema hauen bilakaera teknologikoak egungo araudian behar bezala egokitzen ez dela ondorioztatuz. Erakundeek oro har herritarren segurtasunerako bideozaintzako arauzko eskakizunak betetzen dituztela onartzen bada ere, erregulazioa, barne kudeaketa eta gardentasuna hobetu behar dela azpimarratu du Arartekoak. Besteak beste, kameren erabilera proportzionala dela bermatzeko eta pertsonen oinarrizko eskubideak babesteko barne tresna juridikoak eta protokoloak garatzeko beharra ikusten da, dron eta uniformeetako kamerei bereziki zuzendutako gomendioa. Gailuak instalatu baino lehen, helburuari buruzko hausnarketa egin behar dutela baieztatzen da ere, gaur egun horrelakorik egiten ez dela aipatuz. Izan ere, gailu ugari itxuraz arriskurik gabeko eremuetan erabiltzen dira, hortaz, intimitaterako hain intrusiboak ez diren beste aukera batzuk erabili behar direla gomendatzen da. Hala nola, irudia gordetzeko epeak berdintzea edota eskaerak zein organora zuzendu behar diren zehazteko gomendioa zabaltzen du Arartekoak bideozaintzari buruzko txostenean. Datorren astelenerako hilak 22 hezkuntza mahai sektorialaren deialdia dela eta Steilas, ANPE, AFAPNA, LAB, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek hezkuntza sailarekin negoziazio prozesu bat irekitzea eskatu dute irakasleak kezkatzen dituzten gaiei heltzeko, mobilizazioen deialdia baztertu gabe. Irakaskuntza publikoko irakasleek urte asko daramatzate erosteko ahalmenaren galera handia metatzen, 120tik gorakoa, kasurik onenean. Oso une konplexuan daude eta erronka asko dituzte aurregiteko hezkuntzaren esparruan. Oraindik ere negoziatu gabe daude ikasleentzako hezkuntza arretaren kalitatea handitzeko beharrezkoak diren hobekuntzak. Irakasle nafarrek planteatzen dituzten beharrizan profesionalei erantzuteko. Hobekuntza ekonomikoez, ratioen murrizketaz, eskola ordutegiaren murrizketaz, lankarga gehiegizkoaz,
burokraziaren murrizketaz, plantillen egonkortasunaren hazkundeaz eta barrez ari dira. Eta guk baditugu aldarrikapen betikoak, aldarrikapen zentzuzkoak, guk eskatu egiten duguna da ratio de jaitxiera, eskatu egiten dugu erosteko ahalmena berreskuratzea, plantillak egonkortzea, eskatu egiten dugu irakasleok pairatu egiten dugun gehiegizko lan zama arintzea, eta hori guztia eta bestelako gauzak negoziatzeko prest gaude. Eta gaunen aurretik hemen gauden sindikatuok, Steilas, AFAPNA, AMPE, LAB, Comisiones Obreras eta UGT, dei egin genion Hezkuntza Departamentuari gurekin negoziatzen hasteko. Eta horretarako aukera dute urtarrilaren 22an, heldu den astelehenean egingo den mahai sektorialean. Hor, erantzun bat eskatu egin behar diogu Hezkuntza Departamentuari. Gogoan izan behar dugu ikasturte honen hasieran, lehen mahai sektorialean, Jimeno sailburuak etengabeko elkarrizketa hasteko prest zegoela adierazi ziela sindikatuei. Beraz, sindikatuak prest daude helburu horiek lortzeko behar diren neurri guztiak hartzeko eta beharrezkoa bada mobilizazioak egiteko. Glabistako langileek Guardian enpresaren ateetan elkarretaratu dira beraien egoerari irtenbidea ematea aldarrikatzeko. Laudioko enpresako eskatutako enplegu erregulaziorako espedientea etenik dago pasaden urritik. Izan ere, Guardian eta Parter Capital taldeetako hainbat enpresek Gasteizko merkataritzako epaitegiak eskatutako dokumentazioa ez dute aurkeztu, prozesua etenik mantenduz. Espedientea berrabiarazi eta aurrera egitekotan, Glabistan lan egiten duten 240 langileren lanpostuak suntsitzeko arriskuan egongo dira. Bestetik, ELA sindikatutik azaldu dutenez, epaitegiak Guardian taldeak 2008an Guardian eta Autoglas arteko salmentaren dokumentazioa aurkezteko agindu du ere. Operazio horretan gertatutakoa argitzeko aurrera pausua dela baieztatu du sindikatuak. Salmenta simulazioa egon zen ala ez jakitea erraztuko baitu. Elak, Guardianek Glabistaren egungo egoera urteetan zehar programatu eta planifikatu duela salatu du. Horretarako Parter Capital Funds putrea erabili duela azpimarratuz. Glabistako langileek bien bitartean, lanpostuak eta lantokearen proiektua defendatzeko mobilizazioekin jarraituko dutela iragarri dute. Ostegunean, Guardian enpresaren atarian egindakoaren modura. Erakunde publikoek oraingoz ez dute aurkitu Mekaner Urdulizko trokelgintza enpresa erosteko interesa duen inbertitzailerik. Bizkaiko Aldundiko berrikuntza eta garapen sailak horrela jakinarazi dio plantako langile batzordeari. ELA sindikatua jakinarazi duenez erakunde publikoek erosle bat aurkitzeko orain arte egindako ahaleginek ez dute fruiturik eman. Langile batzordea eta Aldundiko ordezkariak eren egun bildu ziren eta orduan eman zieten egoeraren berri. Gauzak hala, inbertitzaile baten bila jarraitzeko eskatu die sindikatuak erakundei. Estelantisek irailean jakinarazi zuen Mekaner lantegia ixteko asmoa duela eta 6 hilabeteko epea amaitu zain dago, oraingoz ez baitu aurkakorik esan. 158 langilek dihardute Mekanerren eta plantak 600.000 euroko irabaziak izan zituen iaz. Langileek hainbatetan salatu dute multinazionalak jarduera atzerrira eramateko asmoa duela, horrela mozkin handiagoak lortzeko. Langileek 16 greba egun egin dituzte itxiera eragozteko eta lantegiaren inguruko txosten bat enkargatu dute ura birmoldatu eta autogintza ez den beste sektore batzuetako eskakizunetara egokitzeko.
Arabako Industria Administrazioaren ordezkaritzak Lantarongo udalerrian parke fotovoltaiko bat instalatzeko aurretiazko baimena eman du. Azken egunetan, Araban horrelako instalazio bat ezartzeko ematen duen 3. baimena hain zuzen. Oraingoan, Azideka Solar Parkeak aldez aurretiko administrazio baimena eta eraikitzeko baimena eskuratu du. Dekitra enpresak sustatutako instalazioa da hau. 3.120 eguzki panelen kokapena aurrikusten dituena Lantarongo udalerrian. Kasu honetan, autokontsumora zuzendutako energia sortzeko eraikiko den parkea dela zehazten da. Enpresa sustatzaileak 2 urteko epea izango du orain parkea martxan jartzeko, ustiapen baimenik ez eskatzekotan baimena iraungiko delarik. Azken egunetan, Araban aurretiazko baimena eskuratzen duen 3. instalazio fotovoltaikoa da hau. Aurreko asteetan, Industria Administrazioaren ordezkaritzak Vitoria Solar 1 eta Vitoria Solar 2 parkeak baimendu zituen, Gasteiz eta Arratza Ubarrundia eta Gasteiz eta Burgaluko udalerrietan urrenez urren. Bi instalazio hauek talde ekologisten eta nekazarien aurkakotasuna piztu dutenak 180.000 eguzki panel baino gehiagoren instalazioa aurrikusten dute Arabako lautadan. Indar berrik sustatutako instalazioek hori bai, oraindik ez dute eraikitzeko baimenik jaso. Horien kontrako errekurtsoak aurkeztea posible delarik. Zornotzako Aketa Plastikos enpresako grebalariak Iruñeko Volkswagenen aurrean bildu dira hitzarmen kolektiboaren negoziazioaren alde 30 greba egunen ostean. Akate Plastikos Zornotzako enpresa bat da, 140 langile dituena, horietako asko emakumeak, eta termoplastikoak injektatzen ditu batez ere Volkswagen taldearentzat. Aketeko langileek bilera bat eskatu diote aleman taldeari, lan gatazka zein egoeratan dagoen lehen eskutik azaltzeko, eta enpresako zuzendaritzak uko egin dio grebalariekin biltzeari. Ela Industriako Alaz Neletek argi utzi du. Horre salatzen duguna da, alde batetik Eskirolek bakarrik kobratu izan dutela nomina, eta bestalde batetik eventualen kontratazioaren bitartez ordezkatzen daudela grebalariak urratzen ari dela. Izan ere, zuzendaritzak legez kanpo ordeztu ditu grebarekin bat egiten duten langileak, eta lan egindako hilabetetako nominak ordaintzeari utzi dio. Hitzarmena berritzeagatik greba utz dezaten behartzeko. Dauka bere erantzukizuna hau bideratzeko. Gertakari horiek salatu dira lan ikuskaritzan eta Bilboko lanarloko epaitegian, non epaiketa bat eginen den datorren astean. Beharrezkoa da aldaketa honi baiezko borobila ematea, eta hala egingo dugu, duintasunagatik, eta ez soilik ezgaitasuna duten personen duintasunagatik, gizarte osoaren duintasunagatik baizik. Diskriminazioak eta egin beharrekoak ez dira desagertuko ezgaitasuna duten personen alde neurri sakonak hartzen ez diren bitartean. Consideramos que la reforma de la Constitución no se debe llevar a cabo solo cuando el Partido Popular y el Partido Socialista lo deciden, y solo sobre los aspectos que considere. Nondik gatoz eta zergatik gaude hemen? Horien erantzun bila mordoska dira zestoako ekain berrira joaten direnak. Ekain berren ekainko dauden pinturak eta horma irudiak ikustezken duela 4.000 urteko pertsonak nola margotzen zituzten ere jakin dezakegu, edota nola egiten zuten su edo nola izatzen zuten. Altxor izugarri bat dago, kobazulo horren barruan, 14.000 urteko labar artea, 14.000 urte dira, eta barruko baldintzak hain bereziak izan da, bisita hoiek eta bere babesa bermatzeko beste modu batean egiten dira gaur egun. Ondare mota hori zabaltzeko, baldintza oso berezietan egin behar da, eta hemen daukagu ekain berri erreplika galanta, eta oso ondo bermatzen du helburu hori. Bada 2023an 26.000 bisitari izan dira ekain berrin, ekain aitzularen erreplikan.
Bisitari kopuru 100% da azken urten 2022arekin alderatuta. Jakina da ekainko duen balioa, eta itzuloa bisitarientzako itxita dagoen arren pinturak egoera ezin hobean daude oraindik, eta horiek ezagutzeko aukera ematen du ekain berri erreplikak. Ekain euskal kulturaren munduko adierazpen kultural gorena da, hain justu Gipuzkoan izendatuen munduko ondare bakarra da Altxerrirekin batera. 2008ko uztailaren 7an UNESCO ospatutako konferentzian ekainko eta bere artean munduko ondare izendatu zuten, Erlaitz Kantabriarreko Labar artearen beste 17 santutegirekin batera. Ekain munduko ondare izendatu zutenetik 15 urte igaro dira. Zestoako alkate bezala, esan behar dut, arrotasun handi badala, bai herritar guztiontzako, hau hemen izatea, izan ere honek bai zestuan eta inguruetan eragin sozioekonomikoa izateaz gain, daukagun ondare arkeologikoaren lekuko garrantzitsuetako bada, eta Euskal Herriko gune arkeologikorik importantenetako batean gaude, aprobetxatu esateko baita ere, eremu bikain bezain zoragarria dela, bisita bat egiteko, eta orduan animatu, gainontzeko danak, inguruko danak eta euskaldun danak eta gainontzeko danak, ikuspegi turistikotik ere bere garrantzia dukalako, hemen daukagun altxor hau bisitatzea etortzeko. Ekainko 1969 urtean topatu zuten Andoni Albizurik eta Rafael Rezabalek. Sarriten pasatxe ginen handiken, eta txura hona zeukoela pentsatzen gendun. Urren etorre goitu gonea. Goginen da alako maten, bila gendun horretik gene. Oso zikine zeuden bastarrak, baino bila gendun. Eta sartu ginen bixet eta metro bat egu altuaren, eta baru bixetego leko zegoen. Eta haure azizan da batetik esploratzen bixet, ni bestita zen nintzen. Eta orduen, ikusi nuen, hemen tapaute zulon bateo, harriak endu ninin, aizie. Eta esan nino leunei, hemen aizie, korrinte mazo, hemen da, torri zan da. Iriki gilota, pasatzen hasi nintzen. Arrastega jun, eta orduan ikusi gindunen dugu leko darra, zehola. Eta han barri eta jaute gendun, armarraskila utzeste zan bat, eta gero esturrek eta abimet ematezun hartzana. Hola binen gailtzela berrezen batea eta bestea. Eta nik, beste zirikarteak ikusten nuen, giraritzen daun dugu panela, danaz, bete-bete inde. Figurekin, zaldilek eta bar, egun dugu ruin ion da, zer de, moteilde. Orduan etorri zan da, bueno, antxe biloks, éxtasis. Fuera. Zoragarri esan, momentu, ez da esatik. Bastanen Euskal Nobela Beltzaren astea egingo dute urtarriaren 22tik 28ra. Datorren astelenetik aurrera beraz. Aste betez izango ditugu hil beltzan, genero beltzeko liburuen aurkezpenak, mahai inguruak, solasaldiak eta gehiago. 10. edizioa da aurtengoa, eta bertako ekitaldietan parte hartuko dute besteak beste Josu Martinez zinemagileak, Ernesto Prat idazleak eta Nerea Ibarzabal eta Laia Martin bersolariek. Beraz, egitaraua pixkat gainetik komentatzerren, ekitaldiak Zeibaiaratan izango baitira. Astelenean, hilak 22 zazpiterrietan, idazlekin solasean, 6. hilbeltza bekaren irabazleak, Beñat Irastorzak alegia, altza hildakoak Fred Vargasen eleberriaren itzulpenaren inguruko solasaldia eskainiko du Arizkunen. 24an asteazkenez, arratsaldeko 7etan, Eusebio Erkiaga, Arranegitik Bertze auzo batzuetara, Miren Agur Meaberekin solasaldia izango dugu, Anisko Mendiarte elkartean, eta ostiralean, 7:30etan, Mirande film baterako zirriborroa dokumentala, Josu Martinez zuzendariarekin 3:00. Larun batean, Sorgin Eiza Euskal Herrian izeneko mahai ingurua izango da, Amaia Nauzia, Asisko eta Juainaz Paul Arza islariekin, moderatzailea Aneslaba delarik, eta eguerdian Baskaria egongo da Erratzuko elkartean. Igandean aldiz, 7:00, bukatzeko
bertso saioa izango da Arizkunenea Kultur Etxean Elizondon. Variopintas kolektiboak korrespondentzia erakusketa eskaini du Iruñeko Ziudadelan. 8 gutun kutxek eta 8 gai personalek osatzen dute 60 artelan baino gehiago erakusketa hau. Esan bezala Iruñan egongo da Iruñeko Ziudadelako bolborategian eta 8 gai desberdinetatik abiatuta sortutako 64 lan egongo dira bertan. Antolatzaileen esanetan, korrespondentzia proiektua 8 gutun kutxa eta 8 gai persolanen inguruan mamitu dute, eta horretarako bakoitzaren inguruan 8 proposamen sortu dira. Hau da, 8 hitz egiteko modu, hitzaren adiera ezberdinekin jolastuz eta aldian gutun bat edo pakete bat entregatzeak sortzen duen komunikazio horri baita ere foko jarriz edo izpide hartuta. Eta era berean, korrespondentzia proiektu honek hitz horren funtsesko beste adiera bat badakarrela ere azaldu dute, hau da, batak bestea hartatu eta zaintzeko ekintza. Leire Olkotzek, Idoia Iribertegik, Berta Zueskunek, Mila Garziak, Gabriela Barriok, Itziar Goinik, Rebeka Gilek eta Kontxa Pasamarrek sortzen dute kolektibo hau. Eta, batzuk esan duten, aterako Mila Garziak, historia txikietan oinarritutako proiektu honetan, batez ere, pospolo kasa batean sartu daitezken bizipenak ekartzea izan dute helburu. Emakumeen begiradak, baita ere, emakumeen begiradari garrantzia eman, eta batez ere begirada horiek berrinterpretatzeko beste era batzuk edo berrinterpretatzeko modu batzuk. Kolektiboko kide batek, Rebeka Gilek, haurtzaroa aurkeztu du bere kutsatxo horretan, haurtzaroa iraganerako leio, bestela gure oroitzapenen eta bizipen maitagarrienen iraganerako leio bezala. Eta beste sortzaileetako batek, Itziar Goinik, Mataza izeneko kutsatxoa aurkeztu du, eta bertan, 8 paragrafotan kontatzen du kruzitaren bizitza. Beraz, hor ere erronka berri bat, hau da, emakume baten historia askotariko 8 emakumeren begiradaren bitartez irudikatzea. Kontxa Pasamarrek aldiz basoa lana aurkeztu du, eta bertan sormenezko hurbilketak ahalbidetzen ditu lurralde desberdinetara. Esan bezala, 8 ikuspegi eta erakusketa otsaiaren 11 arte egongo da ikusgai Iruñeko bolborategian. Urtarrilaren 19 ostirala. Alfredo Sansolen testuaren egokitzapena da obra hau, eta istorio txikietan dago oinarrituta. Udaren nostalgia eta haurtzaroaren askatasun galdua ekartzen ditu gogora. Gainera, eguneroko bizitzako errutinatik kanpo proiektatzen ditugun adiskidei, harreman personalei eta fantasiei buruzko hausnarketa proposatzen du 16 esketzetan. Itziar Lazkanok zuzendu du, batez ere gaztelerazko bertsioa, eta testuaren euskarazko bertsioa Patxo Telleriak egin du, eta zuzendari laguntzaile izan du bertan Inigo Kobo, euskarazko bertsio horretan. Historio bakoitzeko rol ezberdinetan 6 antzesle ikusiko ditugu, Gorka Luna, Izar Pizarro, Itxaso Sánchez, Omar Somai, Markel Vázquez eta Sofia Saio. Alde teknikoa berriz, jantziak betitze zaituarenak dira, beraz, segurtatuta dugu kalitatea hor, eta atretzo eta elementu estenografikoak Maria Casanuevarenak dira. Kantu zuzendaritzan berriz, Jerai Vázquez aritu da. Esan bezala, antzeslana bihar urtarrilaren 19 estrenatuko da, eta 21 bitartean taularatuko da euskaraz. Sarreran eskuragai dituzue sarrerak dagoeneko Pabellon 6en webgunean. Eta antzerkiarekin jarraituz, aurrera dijoa, joan den astean abiatu zen antzerki garaia zikloa urdizian eta behasainen euskal antzerkia bultzatzea du helburu antzerki ziklo honek, eta 30. edizioa du aurtengoa. Antzerkia edatu eta ikusleak, batez ere gazteak erakartzeko egitaraua antolatu dute aurten ere, eta antzerki taldeak eta obrak aukeratzerako garaian, antolatzaileek esan dute, kalitatea, muntaia, hizkuntza, euskara izatea, eta obren arrakasta izan dituztela izpide. Aurtengo edizioan 8 antzeslanek osatzen dute egitaraua, eta horietatik 2 bakarrik izango diran gaztelania
utxean. Obsoletuz izan zen, taularatu zen lehenengoa, eta bihar urtarrilaren 19 ostiralez vaginaren bakarrizketak izango dugu ikusgai Usurbe antzokian Beasainen. Begoña Bilbao zuzendari da, eta Ainhoa Etxebarria, Itziar Urreta Bizkaia eta Intza Alkain ditu bertan aktore humorezko lan honek. Ondoren otsailaren 9 Almazenean egingo dute Ordiziako herri antzokian, Zuhaitz Gurrutzaga eta Iker Galartza aktore dituen pieza garratza esango dugu. Eta beste batzuk aipatzearren martxoaren batean, postdatarik gabeko gutunak izango dugu Ordizian bertan baita ere Kepa Errasti eta Nerea Aris Navarretarekin. Eta martxoaren 15ean Esnearen kolorekoa Beasainen baita ere Fernando Bernuesen zuzendaritzapean arituko dira Joseba Paolaza, Miren Arrieta, Mireia Gabilondo, Aitziber Garmendia, Jon Olivares eta Jose Ramon Zoroi. Sarrerak 12 eurotan egongo dira salgai, badaude dagoeneko, eta denboraldi osorako bonuaren salneurria berriz 72 euroko izango da. Gailurretan izan gaitun erakusketa astelehen honetan inauguratu da Iruñeko planetarioan. Euskal Herriko Alpinismo Federazioak 100 urte bete ditu aurten eta emakumearen parte hartzea goraipatu nahi izan dute. Gaztelaniaz, Nos queremos vivas aldarri feminista, ezagunari oihartzun eginez, Nos queremos en las cumbres da izenburua. Erakusketako protagonistetako asko edo haien senideak erakusketaren aurkezpenean izan ziren atzo Iruñeko planetarioan, ekitaldi xume bezain hunkigarrian. 100 argazki baino gehiago dituen 20 panelez osatutako erakusketa honek emakumeak, bereziki aintzindariek, federazioaren bizitzan izan duten parte hartzea ikusarazi nahi du. Urteetan munduko mendi garrantzitsuenetara igo diren emakume alpinistak dira. Beti bere ausardiaren erronkak bere gain hartuz. Aintzindari horietako batzuk 80 urtetik gora bizi dira oraindik, hala nola Pakita Bretos edo Maritxu Sorabila. Emakumeak gizartean izan duen aurrerapenak alpinismoari ere eragin dio. Duela hamarkada batzuk, espedizio horietarako baldintzak gaur egungoak baino gogorragoak ziren. Kritika sozialari eta horretarako erabilitako materialari dagokienez. Gaur egungo egoera asko aldatu da eta alpinisten kopuruak gora egin du. Erakusketa ibiltaria izanen da, beraz Euskal Herriko beste herritan zein hiritan egonen da. Iruñeko planetarioan otsailaren 8 arte eskuragarri egonen da planetarioak duen ordutegiaren barne. Berez, kanpaina hau duela pare bat urte egin genuen eta oso ondo funtzionatu zuen, baina orain berriro bota dugu gizartera, azkenean da hoxe. Hasiera batean zan, tanborradan egiten zuten jendia tanborradetan, barrila tanborra, euro batengatik pin bat zekaten, eta guk euro horrekin otordu bat prestatzen genuen. Eta nola nahiko harrera ona izan du gizartean, baita ere animatu geha jartzen beste puntuetan, izan leke liburutegietan, izan leke tabernen tantala, gero tanborradetan ez dien ateratzen jendia, baita ere parte hartzeko, orduan berez gure helburua zen, tanborrada eguna Donostiko eguna dela, festa bat dela, baina baita ere festa solidario bat bihurtzea. Bueno, dudarik gabe, berri lozorroan jarri genuenetik, hor aro bat edo niretzako gintzat pertsonalki eta artistikoki ere mugarri bat dago, eta ziklo bat bukatu zen hor. Oain olako tarteko aro bat pasa dut, eta bai, hau da hasiera bat, Hasiera da, beste ziklo baten, abia puntua edo, nire ustez, disko duin bat egiten saiatu naiz eta horrekin natorrez, baina gero bat esaten dut ere bai, izazitekelako beste hasiera mota bat ere bai, pixka trascendentzia kentzeko ere bai norberaren egitekoari, hau da hasiera bat, eta gustatzen bat izu ondo, eta ez bat gustatzen, beste 1000 disko daude, Eta bada hasiera posibletako bat. Ez du esan nahi beti ala izango denik, edo urrengo urratxoa zein izango den, goizegide hori izateko, baina, esan nahi dut, sortzeare zalantza dela, eta zalantzak eramaten zaitu sorkuntzara ere bai, hor bada olako anabasa bat, baina hasiera posible asko zeudela, esan nahi dut, Eta bilaketaren aldarrikapen hori ere badago titulu.
Beitu, Itziar, hemen zaude, saria jasotzen. Ai, bai, Xabier. Eta hemen, etxean, nire medaila gorria jartzen. Tira, beti hon zara. Ui, noski, segurtasuna ematen dit. Hau bai saria. Lasaitasunaren saria. Betion, 10 urte zuri ondoan, Eusko Jaurlaritza Euskadi auzolana. Aupa, kaixo. Kaixo. Gu jungara eta gure bigarren diskan azaltzen den Grina izeneko abestiaren bideoklipa aurkezten dizuegu. Espero dugu zuen gustokoa izatea.